presidentearen arabera, batzuk suntzitu besterik ez dugu egiten, eurek eraiki egiten duten bitartean. Ba ez dute inor engainatzen. Beraien politiken porrota eskutatu nahian erasotzen gaituzte. PNV-ek zer eraiki eta zer suntzitzen duen esango dizuet hemen. Lanpostuak suntzitzen ditu. Murrizketen bidez osasungintza eta hezkuntza sistemak suntzitzen ditu. Euskal kutxa publikoak suntzitzen ditu. Eta eskuineko politiken bidez euskal gazteriaren etorkizuna ere suntzitzen ari da. Eta zer da ba PNV-ek ere egiten duena? Ba esango dizuet baita. Bankari eta eraikuntza enpresa handien poltsikoak betetzeko azpiegitura erraldoiak horixe ere egiten ari dira. Gaur dakizuenez, Servine epailea dago Euskal Herrian, berarekin biltzeko aukera eduki izan dut gaur goizean, eta gure babesa eta gure laguntza guztia eskaini diot. Izan ere, transizio delako horretan, ahasturan eta impunitatean utzi nahi izan zituzten frankismoaren krimenak ikertzera etorri da Servini eta horretarako adore guztia beharko du. Atado, ibien atado, utzi zuten dena frankista oheratu eta urrengo goizean demokrata esnatu ziren hoiek. Baina hoiek dira gatazka bizirik mantendu nahi dutenak. Presoei politika berriak aplikatzen dietenak, gure herriaren ukazioa mantentzen dutenak eta erabakitzeko eskubidea ukatzen digutenak.